eman aukera 11-ari. Aukeran, 11. Frantziako presidente Emmanuel Macronen Ensemble aliantzak gehiengo osoa galtzeko arrizkoa dauka Frantziako Asamblea Nazionalean. Emmanuel Macron, Frantziako presidentearen aldekoak izan dira bozkatuenak legebiltzarrerako hauteskundetako lehen itzulian Ipar Euskal Herrian, eta nupez koalizio ezkertiarreko hautagaiekin lehiatuko dira hurrengo igandean egitekoa den bigarren itzulian. EH Baik hirugarren postuari eutzi dio eta emaitza ikusgarria lortu du, botoen kopuruan gora egin baitu. Frantziako hauteskundeak izpide, baina Korsikari begira, Korsikako 3 diputatu autonomistak aurretik sailkatu dira norbere hautez barrutean. Abstentzioa 50,15% izan da 2017an, baino ia 5 puntu handiagoa. Korsikako nazionalistek duela 5 urte arrakasta lortu nahi badute berriz, estrategia bakarra dago mahai gainean. Lehian izan diren autonomistek eta independentistek bigarren itzulirako sailkatu diren hautagaien alde bozkatzera deitzea eta boto emaileak mobilizatzea. Gabon guztioi, 4 urte eta gero, makina erramintaren 2 urtekoaren 31. edizioak ateak ireki ditu gaur, pandemia ondoren 2 urteko atzerapenaren ostean. Aurtengo edizioak 52.000 bizitari bildu zituen eta antolatzaileek aurtengo edizioan kopuru hori gainditzea espero dute. Bada makina erramintaren inaugurazio ekitaldian Laukoako lehendakaria izan da eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa makina erramintaren Europako 3. ekoizle handienen artean dagoela adierazi du. Ahalmen handiko herria gara. Manufaktura industria lehiakorra duena, merkatu globalean presente dagoena eta presentzia hori areagotu nahi duena. 2 urteko hau da horren frogarik argiena. Makina erremintak euskal industriaren DNA osatzen du. Makina erremintan Europako 3 ekoizle handienen artean gaude eta munduko 9. gara. Gure ekoizpenaren 80% baino gehiago esportatzen dugu, eta sektore honetan kualifikazio handiko 16.000 pertsona baino gehiago egiten du lan. Bizkaiko metalgintzaren sindikatuek deituta manifestazioa egin dute Barakaldoko hobeken, makina erramintaren azoka ospatzen ari zen tokian. Mobilizazioak eta 3 greba egun iragarri dituzte, hitzarmenaren negoziazioak desblokeatzea eskatzeko. ELA, Comisiones Obreras, LAB, UGT, ESK, USO eta CGT sindikatuak plataforma batean batu ziren, patronalari negoziatu beharreko puntuak klarazteko. Soldata igoerak eta lanaldi murrizketak eskatzen dituzte, eta horrez gain, berdintasunaren aldeko neurri zehatzak eta neurri bereziak ere galde egin dituzte. Hego Euskal Herriko pentsiunen mugimenduak bizikleta martza antolatu du gaurtik ekainaren 25 bitartean. Pentsio duinen aldeko kontzientzia pizteko eta ilusioa zabaltzeko. Maiatzarekin berehala eten da kontsumo prezioek martxoan goia jo osteko hasitako apalaldia. Eta inflazio tasa berriz goititu da Hego Euskal Herrian 8,3%, apirileko 8%tik. Herritarren poltsikoak jada igartzen dutena berretze dute estadistikek, eta elikagaiek eta erregaiek garestitu dute gehien salerosketa saskia. Elikagaiak inoiz baino 10,2 garestitu salerosi dira Hego Euskal Herrian. Azpiko inflazioa gora eta gora ari da 4,5%ra igo baita. Hautzak arrotu zituzten Sagardui osasun sailburuak esandakoak joan den astean, aldaketa kultural batez ohartarazi zuen. Osakidetzako osagile faltak eragingo zituen arazoei aurre egiteko.
Segituan, erantzun zioten sindikatuek. ELA, LAB, ZATZE, Comisiones Obreras, UGT eta ESK sindikatuak joan den ostiralean bildu ziren Bilbon, eta manifestaziora deitu zuten ekainaren 23-erako. Eta 22an ere protestak eta itzialdiak egingo dituzte lehen arretako zentro batzuetan. Bitartean gaur Gotzone Sagardui Jaurlaritzako osasun sailburuak onda bazkan ziurtatu duenez, Osakidetzan hurbileko arreta bermatuta dago. Para nada se va a privatizar nada. No entiendo de dónde han salido esas afirmaciones, porque tanto en la atención primaria como en lo que entendemos por especializada, en ninguna de ellas hay ni plan de recortes ni plan de privatización. Seguimos manteniendo una atención primaria en cercanía y seguimos después complementando esa atención con nuestra red de hospitales en Osakidetza públicos. Laudioko gaztetzea ustearen kontra protestan ari zirenei oldartu zaiertzaintza. Gaurkoa da iragarria eraikina usteko operazioa eta hala izanik gaztetzeko kideek bertaratzeko deia egin zuten goizerako. Nafarroan bestalde frankismoaren urteetako eta trantsizio garaiko lehen urteetako tortura kasuak ikertu ziren, baina azken 40 urteetakoak aztertzea falta zen. Bada, Nafarroako gobernuak hutsune hori betetzeko asmoa du, eta 1979 eta gaur egun bitarteko torturak aztertzeko deialdia ezarri du. Bada, EHUko Euskal Kriminologiaren Institutuak egingo du ikerketan Pako Etxeberriaren gidaritzapean. Indarkeria matxistagatik aurkeztutako salaketak ia 120 ugaritu dira Hego Euskal Herrian. 2022ko lehen hiruhilekoan 1906 salaketa aurkeztu dira Araba, Bizkai, Gipuzkoa eta Nafarroako auzitegietan. Iazko epe berean baino 314 gehiago. Bestelakoan, sexu askatasuna erabat bermatzeko lege organikoa onartu du Espainiako Kongresuak gehiengoz. Onespenik gabeko ekintzak bortxaketak gisa hartuko dira eta erreparazioa bermatuko zaie biktimei. Jaione Altuna abokatua. Uste dut asko geundela pizka bat horri itxaroten, ez? Hutsune legalak zeuden, edo behintzat gizarteko egoera desberdinei moldatzen ez zirenak, ez? Eta orduan ikuste dut indarkeria gabeko erasoak ere, nolabait emakumearen kontrako eraso izakeran, lege honek suposatuko du, abusu sexualtzat jotzen zena, hau da indarkeria gabe gauzatutako erasoak, desagertu egiten dira, eta guztia kontsidatuko da eraso sexual moduan, ez? Orduan, aurrera pausu politak, hor, adibidez Manadaren kasuan, izan zen, igual ezagunena, ez, gizarte mailan, eta baina horrelako asko egon dira, eta aurrera pausu polita izako da bai. Politikan berriz, Izaskun Lezaka euskal preso burlatarra baldintzapean aske gelditu da astele honetan. Ia 10 urte preso egon ondoren. Pariseko apelazio auzitegiak neurria hartu eta 3 astera. Parisetik Madrilera eraman dute eta bertatik heltzeko bideari ekingo dio. Donostiako udaleko EAJak, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek adierazpen instituzional bat plazaratu dute. Salatu dute Espainiako auzitegi gorenak Estrasburgoko epaia aintzatez hartzea erabaki arbitrario bat dela, ziurgabetasun juridiko sakona sortzen duena. Bada, Estrasburgoko epaia nola aplikatu erabaki arte, Atristain askatzeko eskatu du defentsak. Lehen aldia da, Europako giza eskubideen auzitegiak estatu bat kondenatu izana eta egon diren presioak medio, era guztietakoak, eta sententzia honek izan dezaken ondorio eta proiekzioa ikusita, arau guztiak hautsiz, Europatik bere aldeko epaia lortu zuena eta kalte morala jasotzera eskubidea duena, horren guztiaren aurrean, auzitegi gorenak, Europako epaiaren edukina eta ondorioak aldatu, ez da inoiz ikusi,
Eta ez hori bakarrik, berriz kartzeleratu du, hau ere ez da inoiz ikusi. Kultura alorrean, Peru Abarrategik irabazi du Arabako bertsolari txapelketa. Finalean, Manez Agirrerekin buruz buru aritu ostean. Eskakizun txikitxo bat, aterako dut plazara, naizara maixota oion, ez den berdin behar bada, probintzi txiki honek du, bere-berea euskara, batzuek ahaztu arren, gu ere euskaldun gara, beraz konpleju guztiak doazela pikutara, ama berdinak erditu, baditu zazpi alaba, ama berdinak erditu, baditu zazpi alaba, merezi duen moduan, zaindu zazue Araba. Kiroletan bestalde Joan Peñarroia da Baskoniako entrenatzaile berria. 2 denboraldiko kontratua izango du kataluniarrak. Javi Berra antiguarrak Las Vegaseko Fairos Fitness txapelketan parte hartu du. Lasterketa berri horretan 8 indar proba eta 8 kilometro korrikan uztartzen dira. Iroxa sortu berri den fitness lasterketa bat da, eta bertan 8 indar proba eta 8 kilometro korrika alternatzen dira. Esperientza bezala izugarria izan da, jende berria ezagutzea, toki berriak ezagutzea, gaur adibidez, begira, Santa Monikan nago, Iroxari esker, eta horregatzen toki gehiago ezagutzea espero dut. Eskerrak eman nahi diziote bai denontzat gimnasioari, eta batez ere entrenatzaileari, Ismael Mateori, aukera hau emateagatik, eta nola ez nire familiari nirekin etorri dela honeaino. Eskerrik asko. Eta besterik ez guraldetik gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean alanaieran hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bier arte.